Hiru egun hauetan aurrera egun dugun prozesu honetan, eta pasan, azken aldizen martxan dago prozesu honetan, esan beharra dago, bai eskolan eta bai kalien egin dizen parte hartze saioetan auzoko haur gehienengana heltzen saiatu garela, guztion artean guztion parte hartze egitze kontuen aukiteko. Interesgarria izan dela, tarte ezberdin asko nahaztau dizela eta nahazte horretatik ideiak elkarlanatzen ibili garela. Bai, azkenean igual azpimarratzea, egun hauetan aurrak jarri ditugula zelabait erdigunean, aurrentzako espazioak dien horrein inguruan pentsetan, eta eurak erakutsi duzkuen begirada hori, badala begirada inklusibo bat, ongo 3 egunetan bai hartu garela, aurrek ez daudela soilik aurren pentsatzen, baizik eta aurraren ikuspegitik edo aurraren begirada horretatik, auzotar danentzako soluzioak edo proposatu dituztela jolas eremu hauetarako. Erabili dien baliabideak azkenean, sormen eta diseinu prozesu hortan eurak izan die protagonista, eta gainera esperimentazioan da manipulazioan oinarritu da dana, eta eurak sortu dituzte maketa ezberdinak azkenean jolas ingurune horrek irudikatzeko eta adierazteko bai, eta ekintza horren bidez, sortu dien proposamen horrek eztabaidatu egin die, adostasunera iritsi gara, eta azkenean ez dela izan ideia bakarra aukeratu dela, baizik eta gai izan dira eurak erabakiak hartzeko, euren artean adosteko ideia bakoitzetik eta proiektu eta proposamen bakoitzetik zer joango den aurrera eta zer ez, eta hori oso aberasgarria izan dela. Diseinu prozesu hortan eurak ez bakarrik diseinatzen, baizik eta erabakitzen ibili dira.